zelako transmisioa egon da zuen etzien honi buruz? Asko hitz egiten zuen horri buruz, edo zeharka jakin jozu ez gauza? Ez da asko berbain, baina ez, ez gauzat tapetarra tipe, ez da izen, bestate izin dara izen be, ez da belako, gaur egun erreza izin guntzeke berbaitie, ondala, guratzen zazoin da baino. Gaur egun, gente basarretan izan gauza ikik edo, topetan izanako gorputzek edo, abar, gaur niko erraza horri. Baina ondala, 40 urte, edo 20 urte, gaitxik eta ez esaben horren guzitzen bertan, bauen pizkate barrera batzuatzaten. Bidorre Urtetan bazen konversazioa, esaten zen, hauz honizuke penaliario gino guz eta gauta besti, baina larri berroin barik. Gaur digun berdi izin gontzeke. Beste gaur egun zabalago da, eta ez da bain beste bilur esateko, ez? Betik, abainion, ritxiki badok eta orduen hemen gauzatarki ez duken nadok, ezak egozen nortzu ziren golpistak eta nortzuk ezin golpistak. Orduen, golpizalakoa gozik gatu zuazen. Eta horrek altzen zabean. Eta hori txarto, baina onartu zuen. Txarto, baina onartu zuen zuen. Hala behar ez. Derrigorrez, baina azkenien ez esango dute, honik familizek ez da gizera, honik beste familizek egin Ikusi jentie lagundu da gana, bai. Hemen nauza jentiek karlista izan dizenak eta lagunik jagina jentie, bai. Claro, ez diza izen los karlistas abestu dizenak ez bade, ekologikamente karlista izan dizenak, baina bakarrik mentalidade ginen karlisti, baina ez hori ez represinio ez diruiki ez, eta beste batzuk, izan dozak aprobetxatu momentue, ni izin behar karlisti, bizitzen gonoke fatxisti, eta ni izin gonoz, edo zer goza, guzti nidok, guzien egon,